Hogeigarren mendearen hasieran, Rosa Luxemburgo iragarri zuen zibilizazioaren porrota. Kapitalismoaren bilakaerak bere horreta jarraitzen bazuen. Bere aldarria ezaguna da, sozialismo o barbario. Mende bat igarota, oraindik sinestarazi nahi digute, kontsumoak etorkizun hobera eramango gaituela. Baina aurrera pide kapitalistaren ametsak hautsita daude, eta basarkeria nonahi nagusitu da. La barbarie está expulsando a tantas personas a los márgenes de las sociedades o fuera de la propia vida por el beneficio de unos pocos. El cambio climático, las guerras por los recursos, la explotación laboral ilimitada, la dictadura del mercado, el empobrecimiento de las capas populares, los acuerdos transnacionales que posibilitan el envenenamiento de las semillas y la injerencia en la soberanía de los países, la privatización del agua, el entierro de las democracias, los muros de la vergüenza que no permiten la libre circulación de las personas, los cementerios de personas vivas que son las cárceles y los CIEs, los genocidios contra las comunidades indígenas, la militarización cotidiana de la vida en muchas zonas del planeta, la crisis de valores y la fuerza de la competitividad como pilar social. Testo inguru zuntzitzaia honetan, bortizkeria patriarkala are gogorragoa da, eta emakumean bizitzari etena berasotzen dio. Gu gara berne bakarra. Gu gabe, apenas inorti egingo ditu zaintza lanak. Prestazio sozialak gero eta aurreiagoak baitira. Horretarako, gure egora jaten duen lanali bikoitzaren pean bizina da. Feminizidioa eguneroko kontua da. Emakume errefuxatuak bortxatu eta hil egiten dituzte. Bere gorputza zorbaitzen dutelarik migrazioaren prezioa. Lantokietatik aleratzen gaituzten lehenak gara. Eskulana merkeze aldera. Lan erraginen berezien bidez esploratzen gaituzte, esaterako etxeko langileen moduan, baina baita lan merkatuko zaintza lanetan, adibidez, zahar etxeetan. Edabideek gauza bezala agerrarazten dituzte gure gorputza. Eta elizak gorputzen gaineko agintea nahi du. Gure sexu eta ugaltze askatasuna kolokan dago, gizonen interesen eta sistema kapitalistaren inposizioa artean. El feminismo se impone mediante el miedo y la perpetuación de las jerarquías sociales. Y una civilización se colapsa al sobrepasar los límites ecológicos del planeta y romper la articulación social que garantiza la reproducción de la vida. Esta es la barbarie del siglo XXI, fundada en la vieja alianza entre el sistema heteropatriarcal y el capitalismo. Feminismo a Zorroztu. Gu feminismoa zorrotzen ari gara, basakeria horren ordezko alternatibak ere ikitzeko. Kapitalismoa ez da berregiten emakumeak azpiratzen ez baditu. Emakumeok plazto egiten badugu, dena gelditzen da. Etxeko lana gelditzen bada, beste guzti ere gelditu egiten da. Horregatik, sistema kapitalista iraungo badu, etxeko lan horri balio kendu behar dio, eta gu menpeko gisa mantendu. Horregatik, gure feminismoa antikapitalista, subertsiboa eta erradikala da. Lanaren banaketa sexualaren aurka borrokatzen delako, esplotazio modu guztien aurka. Eta aurre egiten dielako klasean, sexuan, adinean, gorputzaren funtzionaltasunean dautan bortizkeria transistematikoei. Klase herritar eta langileen borrokan erabat zertatuta dago, sistemaren logikei oldartzen zaizkielako. Perversa. Si no ahonda en la violencia patriarcal, en la acumulación ilimitada del capital y los intereses privados, no funciona. Y si lo hace, destruye las bases naturales y sociales que lo hacen posible. Entre tanto, olvidamos que somos de raíz, dependientes de los ecosistemas e interdependientes. Ez dago astirik, makina geldiarazi behar dugu, eta ustura bat eragin eredu ekonomiko, energetiko, sozial eta kulturalean. Horretarako, untxuzko aldaketak beharrezkoak izango dira gure balio, harreman pertsonal eta komunitarioetan, bikote eta familia ereduetan, eguneroko praxian, produkzio moldeetan, zaintza lanen banaketan edo talurralde antolamenduan. Afilamos el feminismo para defendernos de la violencia machista, para resistir a las agresiones en el mercado laboral, para proteger la tierra en la que habitamos. Afilamos el feminismo, nuestros saberes y prácticas políticas, nuestras alianzas y redes para generar una nueva hegemonía que nos permita una transformación social profunda. Afilamos nuestras armas para construir una nueva civilización capaz de asegurar una vida digna para todas. Bide batez, salatu nahi dugu eta gure erabateko arguioa adierazi azte hori izeneko autobusa dela eta.
Gorrotoaren autobusa hau datorren astean Euskal Herrian zehar ibiliko da, transfobia eratzen, LGTB kolektiboari eta sexualitasunari erasota. Butako bat ukitzen badute, guztiak ukitzen gaituzte, ez dira pasako. Batetik, indarkeria matxistak gordintik kolpatu ditu. Eta bestetik, espetxe politikaren aurpegirik bortitzena jasan behar izan dute. Espetxea, egitura patriarkal eta errepresioa dela gara diutzi. Horregatik, erdibideko irtenbideek ez baitute asetu. Zareta izan gurekin behar ditugu, Donostia eta Aske. Zareta izan!